Ume bakoitzak bere bilakaera du. Batzuk 9 hilabetekin korrika ibiltzen dira. Eta beste batzuek 18 hilabete beharko dituzte bere lehen urratsak emateko. Hori bai, azkenean denek oinez egingo dute. Jakin ezazue, osasun ona edukitzeko egunero 10.000 pauso eman beharken dituzkela. 5.000 pauso baino gutxiago ematen baditugu, pertsona sedentarioak garen seinale. Ibiltzearekin nahiko izanez eta parkour edo free running eta antzeko mugimenduen jarraitzaileak geroz eta ugariagoak dira. Hauek aurrean aurkitzen dituzen oztopoak gorputzak eskaintzen dizkien abileziekin gainditzea dute helburu. Friends in opinion was never an issue. Collect all your questions, cause this time we've all night. Well, you can see it. Free runninga ez dago kirol bezala sailkatuta, baina gaur kirolaren inguruan jardun behar dugunez, nik teknika hobetzen jarraitu behar dut. Just keep talking on. Tell me your favorite things, tell me your favorite things. Kirolak integrazioa bultzatzea, lotsa eta individualismoa gainditzea eta koordinazioa eta psikomotrizitatea hobetzea ahalbidetzen du. Beraz, kirola aurren garapenerako ezinbesteko tresna da. Bueno, Igor, konta iguzu, zu gainera futbol talde askotatik ibilitakoa zara? Bai, hasi nintzen hemen, almenen, gero udan, gero aletira jo nintzen 16 urtekin, eta 4 urte zora repasan itxuen, eta nire apurra futbolista profesionala Ibarren ino hauen, ez? 5 urte jarraian, gero jo nintzen Logroñera. Eta orain, Aretxabaletako udan kirol zuzendari. Izan ere, eskolorduz orduz kanpoko kirolak gero eta garrantzia handiagoa dauka. Egia da, askunde ikaragarria auki dauela atzenengo denboran eskola kanpoko kirolak, eta nik uste dut badauela bihar bat hori apur bat kalitate mailan igotzeko eta kantidade hori neurtzeko, ez? Eta nik uste dut hor gabitzala lanian. Eskua proiektua. Bai. Zer da eskua proiektua? Eskua proiektua, a ber, Kike, nik eskuakin ineike emun, edo eskuaken du. Baina eskuak guretako badauko esanai berezi bat. Errespetua sustatzeko kirola ulertuz Aretxabaletan, ero Atxabaltan. Garrantzitsua umia da, orduan guazen umiangan eskua jartzen, eta benetan zertan nahi dogenin lan. Eta zuek horrezpreski zer lantzen duzue? Argi eta garbi ikusten du umia, kirola egiten datorrenian eskola kanpotik oso motibauta, oso ilusionauta datorrela. Ilusioa areagotua junbia da. Eta horrekin, zeharka ingeike lan pilo bat. Eta zeharka landu beike baloriak, zeharka landu beike euskalduna ganez euskera, zeharka landu beike inguru giroa. Ez hitzaile ematen jakin formakuntza, ez da tekniko fizikua bakarri baizik eta da, arlo emozionaletik landutakua. Zelan gatazkak zelan ekiditu, zelan motibatu, zelan irabazi galtzei garrantziak kendu eta benetan kirola landu. Eta garrantzitsua da, formakuntza guzti horiek izatia euskeraz. Entrenamendu guztiak eta euskeraz dira, umiak nitendo adimen emozionaleko lan bat, entrenatzaileak nitendo lidertza lan bat, eta gurasoekin saiatzen gara tailerrak itxen. Gurasoek, monitorek, zuzendaritzakideek garrantzi berezia dute beraz. Bai. Eta nik bateren bat esatekotan jarriko nauen ezitzailea, monitoria. Gurekin dauzen ordu eta laurden ordu eta erdia beraiekin dauz. Orduen horrein lana oso garrantzitsua da. Eta euskararen erabilerari dagokionez, nabaritu duzu aldaketarik urteotan? Bai, nabarmen ikusten dut aldaketa, uste dutelako ezitzaileak euskaraz hitz egiten badau, umiak Ibarran, zela Ibarruan euskaraz hitz egiten dagoela. Eta hori da gure helburua. Gure helburua, hau euskalduna izatea, gero kalera begira saiatzeko euskalduna izatea. Igor, cheeseboxinga zer den badakizu? Cheeseboxinga, bueno, entzun da badauko, baina ideari pez, nik ideari pez. Cheeseboxingak xakea eta boxeoan hasten ditu.
Enki Bilal komikigile ezagunak 1982an imaginatu zuen. Eta 2003an benetako kirol bihurtu zen. Irabazlea xakematez edo kao bitartez erabakitzen da. Zuek, chessboxinga probatzera animatuko zinatekete? Chessboxing, baina zera hori. Maider, Olimpiar Jokoetan brontzezko domina lortzeko seguru asko borrokatu duzula. Euskaraz bizitzeko aina? Bueno, euskaraz egunerokoan nahiko hurbil daukat euskara. Entrenatzaileekin ere, itzen batero egiten dugu. Baina normalian, kanpora nuanean, euskaldun bakarra naizenez, ez dut asko egiten. Bueno, naiz eta Olimpiar Jokoetan euskaldunak egoten garen eta hor bai izaten aukera. Gaizka, zuk Atletikeko, Realeko, Alabeseko eta Ibarko aldagelak ondo ezagutzen dituzu. Azkeneko honetan euskara erabiltzen alda. Euskara hemen egunero erabiltzen dugu. Taldearen erdia euskalduna da, beste erdia kanpokoa, baina gure artean euskara egunero erabiltzen dugu. Bai aldagela barruan, bai kanpoan, bai zelaian, eta nik uste dut horregatik ere harro gaudela. Leire, euskarak ze presentzia izan du zure txirrindulari bizitzan? Bueno, momentuz orain ingelesa izaten da, nire lehendabiziko hizkuntza entrenatzeko garaian. Eta, selekzioan gaudenean ere, naiz da Espainiko selekzioa izan, euskaldun txirrindulariak lagun izaten ditut, eta, gure artean euskara erabiltzeko joera izaten dugu, ez? Matxalen, eta bera-beran, zen neurritan erabiltzen duzu euskara? Bueno, desent erabiltzen dugu, azkenian 15-16 pertsonatik 10 berba itzen dugu eta ohitura dakau, eta gure artean itzen dugu. Egisa da, badauzela atzerriko erderaz dakiten, euskera ez dakiten jokalari batzuk eta eurekin ezin dugula egin, baina eurak behitz batzuk ikasten dabez. Kuadrilla, ondo segi eta irabazten jarraitu. Venga, ondo segi. Euskarak munduan barrena hainbat zabaldu ditu, eta kirolaren munduan jai alai izan daiteke zabalduena. Frantzian, Espainian, Estatu Batuetan, Mexikon eta Filipinetan batipat, zesta punta jai alai izenez baita ezaguna. Aizu, Abel, eta gaur baino lehenago sekula ibili altzinat, zesta puntan. Ez, sekula ez, gaur izan duda lehendabiziko aldi eta nahiko lanakin ibili naiz. Aizu, Abel, zuek kirolariak portaeratan eta zuen jokaeratan eredugarriak zarete, referentzia zarete jendearen zazuk, nola bizi duzu hori? Hombre, nik uste pertsonan arabera dela pixko bat, ez? Txikitan kirolzaletasun handia badozo, normala da zure erreferenteak eta zure idoloak nolabait esatearren kirolariak izatea, ez? Egia dena da, telebistaz kirola asko ikusten da, eta egiten duzuna, batez ere pilotari handi horiek eta futbolista handi horiek eta txikiek ere hori egina izaten dute. Eta ze hizkuntzatan egiten duzuen aurrek ere horretaz ohartzen dira. Bai, nik uste aurrek abilezia berezi bat baduela eta da ikusten duen guzie errepikatu nahi izaten du, ez? Beste ikusten diena egin nahi izaten du, ez? Eta ikusten baldin badute beren erreferente bat, euskal hiztuna dena, euskeraz mintzatzen dela, eta erreferente horrek. Euskera matxe duela transmititzen baldin badu, umek ere seguro horrekin gelditzen diela. Eta horrek zuregana nola hurbiltzen dira, ze hizkuntzatan? Umeak berriz esango dizut oso inteligentea dira, oso argiak dira, eta bereie badakite telebistan ikusita euskal hiztuna naizela, euskalduna naizela, eta normalean behintzat beti euskeraz, bai. Eta pilota mundua kanpotik ematen duen bezain euskaldun alda? Hombre, nik uste pilota unibertsala dela, ez? Azkenen Euskal Herriko joku bada, Euskal Herriko kirol bada, baina Mexikon adibidez afizia handia dago, Euskal Herritik kanpo Errioxan ere afizia handia dago, Estatu Espainiarrean toki gehiotan ere badago afizia handia, azkenen egia da Euskaldunekin harreman handia duen kirol bat dela,
eta kirol euskaldun badela eta euskerarekin ere harremana badaukela, eta harreman estu eta goen dela urte askotakoa. Baina beste alde batetik egie dare bai, hitz tekniko asko erderatik datozenak diez, adibidez txapa, kontrakantxa, pasa, eta bolea, eta gauz asko erderatik datozen hitzek die. Hori aztertu beharko dugu. Eta postua zergatik egiten dira erderaz? Bueno, apostuak nik uste ere dela horrexegatik, Euskal Herritik kanpo ere pilota jokatzen delako, eta negozioa delako, komeni da denak ulertzea, eta horrexegatik pentsatzen dut erderaz iten diela. Baina, nik uste hortan ere aurrera pauso bat eman daitekela, eta zer pentsatu ere ematen duela, eta zer pentsatu behar genukela denak ere, ez? Azkenean, ongi legoke erderaz abestea, baina baita ere hemen inguruan denean euskaraz ere abestea, nik uste polita izango litzekela. Belaunaldi berriak nola datoz hizkuntzari dagokionez? 180 bat euskal hiztune da, jende euskaldune da, Gipuzkoatik mutil gazte asko ari da debutatzen, profesional mailan, eta oso euskaldunek die denak, lehenengo hizkuntza euskera da, pilotan, baina egia da ere bai, normala den bezala, gizartean bezala erdarazko hiztunekin elkartzen garenean, normalean mintzat denak erderaz hitz egiten dugula. Aizabe, zu Jose Angel Iribar ezagutzen alduzu? Bai, noski, nola ez dut ezautuko ez? Hasieran esan duzu erreferente hitza, nik uste Euskal Kirolean noski denak ezautzen dula Jose Angel Iribar eta Euskal Kirolaren erreferente nagusienetako bat. Jose Angel Iribarrek atletiken 18 denboraldi eman zituen guztira, eta 614 partida jokatu zituen. Gaur egun, atletikekin partida gehien jokatu dituen jokalaria da. Hala ere, zuetariko askok 1976 urtean, Atotxako zeleira ikurrinarekin ateratzegatik izango duzue gogoan. Baina, Kike, barrura bota. Jose Angel, mundu guztiak ezagutzen du Kortabarriarekin batera atera zenuen lehen ikurrinaren historia, baina segurazki, jende gutxiagok daki, kirolkidea hiztegiaren bultzatzaile nagusia zu izan zinela. Kontiko zu, nondik sortu zen idea hau? Bueno, hori izan zen, laro gehian, nire omenaldia egin zidaten garai hartan. Utzune izugarria zegoelako alde horretatikan, eta, bueno, aprobetxatuaz, hori, nire futbol amaiera esan zela, eta omenaldia egiten zidatela, pentsatu nuen, nik ere, ez dakit, kirolak eta futbolak gauz asko eman dizkit, eta nik ere eman behar diot zerbait futbolari eta euskarari ere, hori ez da. Garai hartan terminologia gehiena erderazkoa izango zen noski? Bai, gultan erderaz eta inglesare asko sartzen zen futbolean, corner eta hitz horiek, eta offside eta holako hitzak erabiltzen ziren ganerako, eta gero hinduak emateko orduan gehien bat erderaz ematen genituen, eta euskeraz oso gutxi, normalean ila bat ere ez. Hiztegiaz aparte beste proiektu batzuk ere bultzatu zen ituzten, ez da? Kirolkidea atera eta gero, Antxone Zeintakin jarri ginen harremanetan, eta berak hiru ikuska egin zituzten, kirolari buruz, bat futbolarena, bestea mendia eta bestea arrauna. Zuk urte mordoa, daramazu hemen, aldaketarik ikusi alduzu hizkuntzari dagokionez hemen, Lezaman eta Atletiken? Bai, ondila, ondila, ez dago zer ikusirik gure garaiak oraingoarekin. Orain danak entzuten dute euskeraz, batzuek gehienak ere badakite, eta erabili ere bastante egiten da. Eta gaina hori, multzo osoari, talde osoari begiratuaz, bai arrobiko jendeari, bai gaztetxoari, bai umeari, bai alde horretatik jakin badakite. Gero ere,
lehen ez bezala, zean bertan, instituzioan barruan bertan ere, euskera zehatzen da, asko erabiltzen da, eta bueno, ja da zerbait leno bat ere egiten etzena, eta orain asko egiten da, euskeraz, atel klubaren barruan ere. Non dugu txunerik handiena? Erabileran, oraindik, erabileran, oraindik erdera erraz jotzen dugu, eta normaltasun osoz gaina ematen du. Arlo guztietan bezala, hor dugu erronka nagusia. Bueno, nik uste dute pausak eman behar direla ere baita monitore, entrenatzaile inguru hortan maisuak ere jakin behar dute eta... Ez du, Jose Angel, orain test txiki bat jarri behar dizut, ea zer neurritan menderatzen duzun kirolkidea, bai? Guazen atera? Bai, guazen berba. Jose Angel, eta zu gaztetan zarotzen futbolean hasi zinenean, nola esaten zenien atearen elementuai? Largero, poste, bueno, zarea, nik uste dut zarea esaten genuela. Eta zuzak esatea zerbait. Bai, hor itxusia iba, ez? Portero. Zu porteroa. Eta gero, iztegilan, oiek nola saltzen dira, no? Bakizu? Gaur egun nola zango zendiak euskean. Hainbestaino horatzen. Langa, zutoina, zarea eta atezaina. Eta palomita nola zengo zenuke? Uso txikiaren aulako zerbait. Eta ze iruditzen zaizu, kaleko jendeak ezautzen duela euskarazko terminologia? Zen edaki. Oraintxe ikusiko dugu. Kalean nijoa galdetzea. Urren arte! Agur! Ea asmatzen duzu nola esate zeian euskaraz kirol honi? Areto futbola. Ondo. Pepito, ez dakit. Pepito, futbol zazpi. Futbol zazpi edo ez. Areto futbola, ez? Ondo. Eta eain, jokaldi hoi? Txapela. Txapela? Bikain. Txapela? Ondo. Ta polla. Eta euskeraz? Ez dakit, euskeraz ez dakit. Ea, beste hau? Eta beste hau? Ka! Mate. Mate. Eta euskeraz? Mate. Saskiratzea, batea. Saskia birrindu esan. Ondo. Hori zer da? Gola. Zein hori falta? Falta. Ez. Zein. Jokus kampo. Ondo. Jokoz kanpo. Ondo. Jokoz kanpo. Ondo. Jokoz kanpo hori bai. Hori oso esan zazu. Bien. Hori nahi ikusiko dugu. Hau zer da? Tropela. Ondo. Nola ez? Edo? Tropela. Bueno. Tropela. Ondo. Tropela. Bikain. Asmatzezun, zer ari zaien ematen gizon hau txerrindulariei? Habituallamiento deitze zaio, erderaz. Eta euskeraz? El habituallamiento. Ja, hori bai. Euskeraz hori? Anoa? Buah, ez dakit. Anoa? Bai. Gero katila dituta, anoa razioak. Razioak, anoak. Aizu, Arritxo, sakarritu bat. Zuk tropela esateko zer erabiltzen duzu? Tropela ala pelotoia? Biak erabiltzen ditut, Biak, baino gehiagotan erabili behar baldin badut hitza, baina tropela gehiago. Ez izen bezala ere Arritxu tropela jarri zigat. Baizea? Bai. Eta hor nabari da bilakaerarik izan denik hizkuntzari dagokionez kirol kazetaritzan? Bai, eta ondia gainera esango nuke. Izan ere, garai baten euskara bakarrik edo herri kiroletan edo estropada eta pilota bezalako kiroletan erabiltzen zen, ez? Bai, hor, klaro, kirol horietan, ia guztiak, kirolari guztiak hemengoak ziren, eta edo baserri eta arrantzale mundukoak asko, eta orduan hor euskera zen nagusi. Gero zabaltzen joan da eta asko igertzen da, gaur egun guretzat behintzat lanerako eman diren urrats guztiak, futbolean, Realaren kasuan, Atletiken kasuan ikusten da bilakaera ikaragarria izan da. Gaur egun Realean lehenengo taldean hemengo guztiek egiten dute ia euskeraz Atletiken, jakina Osasunan eta Alavezen gutxiago izango dira, baina orain badago ere nun aukeratu bat. Eta beste kiroletan? Saskibaloian adibidez, kanpoko jokalari asko dugu gure artean da. Horiek Amerikarrak, Europarrak gehiago kostatzen zaie
ikastea. Xelebrea da, arraunean adibidez gertatu dena. Lehen, gure arraun taldeetan, ia guztiek zekiten euskeraz eta euskerazen gehien erabiltzen zen hizkuntza, baina hor dirua sartu zenean eta hasi zirenean fitxaketak eta kantabriarrak etorri ziren, asturiarrak, galizarrak batez ere, arraunlari asko eta prestatzaileak ere etorri ziren Euskal Herrira, eta hor, adibidez, galdu egin dugu euskera. Atletismoan ere ari da zabaltzen, baina hor ere bado oraindik ere egiteko. Eskubaloian ere desente egin dugu aurrera, egia da, baina taldeetan kanpotar asko dago eta kanpotik etortzen den kirolariak gutxi dira, oso gutxi, euskera ikasten duena. Eta gaur egun elkarrizketetan eta prentsaurrekoetan somatu duzu bilakararen bat? Bai, eta gainera gaur egun prentsa arduraduna bera gure lehen taldeetan euskal hiztunak dira eta saiatzen da beti euskaraz egiten duen bat eta gazteleraz egiten duen beste bat prentsaretora ateratzen. Eta garrantzitsua da, gure kirolariak erreferente diren horiek eta gazteentzat eredu diren pertsona horiek euskara erabiltzea eta euskara normaltasunez erabiltzea eta edonon, adibidez, Raider Kapa irabazi eta Txema Olazabal kapitain zenean zorionak ematerakoan eta eskerrak ematerakoan publikoki eta mundu guztiaren aurrean, mundu guztiko edabide eta zaleak zeudenen aurrean euskeraz izan zituen bere hitzak gurasoengana. Edo Asier Larramendik Real Madrilekin fitxatu zuenean bere hitzak ere euskeraz izan ziren eta detaile horiek importanteak dira. Aizu, Arritxu, behin entzun dizun euskerak irabazteko ere balio duela. Gogoan dut, Periko Delgadorekin eta Orbean irabazi zutenean, bai Espainiako itzulia edo etapak turrean eta abar, Txominek aginduak euskeraz ematen zituen, jakinda, bai esaldian edo, euskal hiztunik ez zegoela. Aizu, Arritxu, zu kurlin zalea zara? Zalea, bueno, kirol guztia gustatzen zaizkit eta kurlina ere, bai, baina oso gutxi jarri. Kurlina eskoziar jatorriko kirola da, eta izotz gainean praktikatzen den petanka antzekoa dela esan daiteke. Baina petanka ez bezala, kurlina kirol olimpikoa da. Mundu osora zabaldu da eta han hemen zalean iz ditu baita Gasteizen ere. Aizu, lehenengo aldi esateko nahiko txukun, Tira, Kike, piztardean gaitu zarata. Zu lasai, Kike, ondo egin duzu. Zu bai jatorra minak, ondo. Aizu, eta nondi datorkizu, Gasteizen kurlin talde bat sortzeko harrikada, Bueno, harrikada galanta daukagula argira, Bai. Udalak eskaintzen zuen ikastaro batean hasi ginen kurlinean, hortik jarraituta, gero gure taldea eta sortu genuen, eta... Baina, azaldu iguzu, zer da kurlina? Bueno, kurlina Eskozian 16. mendean asmatu zuten kirol bat da. Lakuak izosten zirenean, bertakoak jokatzen zuten harri batzuk irristatzera leku konkretu batean usteko, ez? Gero hori evoluzionatzen joan da eta azkenean gaur egun izotz pista barruan jokatzen den presizio kirol bat da, ez? Aizu, eta nondi sortu zitzaizuen kurlina eta euskara lotzeko ideia? Geho elkarteak hemen Araba mailan eta mintzalagunak sortzen dituen elkartea da. Eta kontuatu ginen, sekulako mugimendua dagoela mintzalagun proiektuaren inguruan. Hemen Araban 1000 pertsona baino gehiago biltzen direla, eta pentsatu genuen zerbait osagarri bezala eskaintzea, behar bada mintzalagun talde batera, garagardo baten bueltan eta elkartu beharrean jendea, zergatik ez eskaini aktibitate kirol ezberdin bat egiteko aukera, baina euskeraz, baina sedea ez dadila euskeraz hitz egitea izan, baizik eta nik kirol berri bat ikasiko dut eta euskera irabiliko dut horretarako. Zumbi nahi, esate baterako, nondik heldu zara talde honetara? Kurlinaren bidetik, ala euskararen bidetik? Kurlinaren bidez. Gasteizko Udalaren kurtsoan apuntuatu nintzen, eta urte honetan harrikada taldeekin euskaraz kurtsoa egiteko aukera daukat,
Eta oso gustora etorri naiz kurlin eta euskaraz praktikatzea. Eta nun moldatzen zara hobeto? Tantoak egiten, ala euskaraz hitz egiten? Ez dakit, baina... kurlin. Aizue, eta zein da zuek ezagutzen duzuen kirolik arraroena? Bueno, arraroa futbola da. Bai? Bai, iruditzen zait, Bai, hainbeste jende ikustea horren itxusiaren kirol baten bueltan hori bai da arraroa. Eta terminologia erabiltzen dituzuen hitzak nolakoak dira? Badira berez itzulpen erresa edo naturala daukaten hitz batzuk, harria bezala. Baina gero badira itzultzen horren erresak ez direnak eta behar bada guk bidea egin beharko dugunak, ez? Adibidez, slider etortzen zaitu burura, dela irristatzeko guk erabiltzen dugun tramankulua. Terminologia aldetik egia azateko lan guztia egiteke daukagu. Kirol bitxi asko daude. Urpeko errugbia adibidez, waterpolo eta errugbi zalentzako kirola proposa da. Bizipoloa bestalde, zaldirik gabe polora jokatzeko aitzakia ederra da. Zerbait desberdina egin nahi baduzue, Jagger izeneko kirola zainduzue. Eta barre egiteko Borbolla futbola apustu segurua da. Azkenean, berdin da, zer kirola aukeratzen dugun. Kontua, ondo pasatzea da. Eta euskaraz balin bada, hobeto. Datorren astean, gehiago, bien bitartean. Ondo izan, kirol asko egin eta beto bizi. Kirolaz ari garela, jakin ezazue amaitu berri dugun 2014an ere, Laboral Kutxak kirol profesionalaz gain, kirol proba ugari babestu dituela. Beti ere euskara, lekukotasuna eta abar batzen dituzten ekimenei garrantzia berezia emanaz. Gure espirituaren lekuko izan daitezke, adibide batzuk aipatzeagatik, Donostiako maratoi erdia, Bilboko aste nagusiko herri kirolak edo Iruñean urtero egin ohi den Nafarroako lasterketa solidarioa. Bestalde, nabarmentzekoa da kirol virtuala eta euskara biltzen dituen Tropela elkartearekin urte hauetan Laboral Kutxak bideratutako elkarlana.